Lanbide heziketa bigarren hezkuntzako edo goi mailako ikasketak dira, enpresa munduari lotuta egiten direnak, lanbide arlo batean ezaguerak eta trebetasunak lortzeko helburuarekin. Helburu nagusia langile direnentzat eta izango direnentzat bizitza osoko ikasketak sortzea da. Lanbide heziketak Euskal Herrian 170 titulu inguru eskaintzen ditu, ikasleek lanbiderako gaitasuna lor dezaten eta lan kualifikatuak eskuratu. Tituluan, multzo profesionaletan biltzen dira eta eduki teoriko eta praktikoak dituzte, bai eta enpresan lan egiteko praktikaldia ere. Ikastetxeak egoki eta ondo hornitutakoak izaten dira, eta bertako irakasleak ere oso formatuak. Lan perfiletara egokitutako metodologia pedagogiko berriak lantzen dituzte, eta enpresekin dituzten kontaktu zuzenak baliatuz, praktika egokiak eta lan poltsen kudeak eta bikaina egiten dute. Gurera etorriz, Tolosaldean arlo ezberdinetako lanbide heziketako 5 ikastetxe eta 25 titulu eskaintzen dira, aukera oso zabalarekin, kalitatezko formazioarekin eta erabat profesionalak. Tolosako Don Bosco Paper Eskola 50 urte baino gehiagoko eskarmentua duen kimikagintzako ikastetxea da, berrikuntzan eta etengabeko hobekuntzan oinarritzen dena. Lanerako prestakuntzari dagozkion jarduerak egitea, enpresei zerbitzuak ematea, sistemak eskatzen dituen baldintzak betetzea eta bere eragingarritasuna etengabe hobetzea ditu helburu, inguruarekiko errespetua eta pertsonen segurtasuna bermatuz. Horretarako zenbait balore jartzen ditu mahai gainean. Talde lana, koherentzia, erantzunkizuna eta egokitzeko eta erantzuteko gaitasuna. Egungo eta etorkizuneko jardunerako beharrezkoak izango dituzten gaitasun tekniko eta trebetasun orokorrak eskuratzen laguntzen die ikaslei. Gainera, indar berezea jartzen du euskaran eta ingurumenean, hauen garapen eta ezarpenera bideratutako ekimenetan parte hartuz. Une honetan bi ziklo eskaintzen dira, instalazio kimikoko erdi mailako teknikaria eta industria kimikoko goi mailako teknikaria. Hori ez gain, hainbat ikastaro ere badira aurrez aurrekoak edo online bidezkoak. Fraisoro Eskola Zizurkilen kokatutako lanbide heziketako ikastetxe publikoa da. 115 urte baino gehiago daramatza nekazaritza eta abeltzaintza zerbitzua ematen. Beti ere, ikuspuntu berritzaile eta aurrerakoi batekin, eta prestakuntza, enplegu eta ekintzailetza zerbitzu integralen bidez, lehen sektorearen lehiakortasuna hobetu asmoz. Fraisoro gizartearekiko erreferentzia zentro bat izatea da asmoa, pertsonen garapena, lantaldea, partaidetza, kooperazioa, berrikuntza, etengabeko hobekuntza, sektorearekiko naiz gizartearekiko konpromisoa eta ingurunearekiko errespetua dira eskolatik ikaslei irakasten dizkieten baloreak. Horretarako, metodologia parte hartzaileak bultzatzen dituzte, gaitasun teknikoak, sozialak eta zeharkakoak landuz. Eskolak dituen azpiegituren artean, aipatzekoa da duen abeltzaintza ustiategia eta bertako animaliak, hala nola oiloak, untxiak, ardiak, haragitako eta esnetarako behiak, azken hauek informatikoki kudeatutako robotaren bidez jaisten dira. Horrez gain, praktiketarako makinaria espezializatua, 4.000 metro karratuko negutegi lursaia, erlategia, gaztandegia, laborategia, sagardotegia, estazio meteorologikoa, baso autoktonoa, txakolin mahastia edota lorategiak ere badituzte. Erdi mailako eta goi mailako 3 ziklo eskaintzen dituzte, lorezaintza eta loregintza, nekazaritza eta abeltzaintza koizpena, eta baso kudeaketa eta natura ingurunea. Ziklo guztietan egiten diren praktika kopuruak eta hauen benetako izaerak garrantzi izugarria dute. Hori ez gain, ekintzailetza, proiektuen aholkularitza eta laguntzak ere ematen ditu. Arlo honetako enpresekin duen harreman onaren ondorioz, ikasleentzat lanpoltsa ere kudeatzen dute. Zikloen eskaintzaz gain, zenbait ikastaro ere ematen dituzte, batez ere lehen sektoreko profesionalentzat eta landa eremuko biztanleentzat. Tolosako Immaculada lanbide ikastola erdi eta goi mailako lanbide heziketako itunpeko zentro pribatua da, pertsonen arteko etengabeko ikasketa bermatzen duena. Euskal izaera duen erakundea da, eta hezkuntza kooperatiboan oinarritzen du bere jarduna. Berritzaileak diren teknologiekin eta ingurumenaren babesarekin eta jasangarritasunarekin konprometituta dago.
Honakoak dira ikastola identifikatzen duten ezaugarriak. Ikaslearekiko gertutasuna, ekintzailetasuna, inguruko enpresekin konpromisoa, berrikuntza, nazioartekotasuna eta gizarteratzea. Sistema aurreratuenetan oinarritzen den kudeaketa ardatza hartuta, ikaslei prestakuntza berritzailea eskaintzen zaie, metodologia parte hartzaileak sustatuz. Osasun eta gizarte zerbitzuetako enpresekin elkarlanean lantzen dira proiektuak, bertako ikasleek lan munduan izango duten arrakasta bermatuz, eta ikasle hauen eleaniztasuna, sortzeko ekimena eta ikerkuntzarako grina sustatuz. Formazio oso anitza eskaintzen da, erdi mailako eta goi mailako ikasketekin. Erdi mailan, mendekotasun egoeran dauden pertsonei arreta, erizaintza laguntzailea eta farmazia eta parafarmazia. Goi mailan berriz, gizarteratzea, diagnosi irudia eta medikuntza nuklearra eta osasun dokumentazioa eta administrazioa. Eskaintza gehiago ere badira, lanean ari direnentzako edo gehiago formatu nahi dutenentzako etengabeko formazioa, gizarte, osasun eta kirol arloko profesionaltasun ziurtagiriak eta bizitzan zeharreko ikaskuntzarako zenbait ikasketa osagarri. Irabazi asmorik gabeko gizarte ekimeneko erakundea da Peñaskal Kooperatiba, 1986 geroztik onura publikotzat aitortua. Hainbat arrazoi pertsonal, akademiko edo sozialengatik gizartean bazterturik edo baztertzeko arriskuan dauden pertsonak gizarteratzea du helburu. Horretarako, haien prestakuntza eta kalifikazio profesionala, lan aktibazioa eta enpleguaren sorrera lantzen dituzte, elkartasunezko eta herritartasunezko jarrerak eta balioak sustatuz eta motivazioa aurkitzen lagunduz, pertsonak gizarteko protagonista aktiboak izan daitezen. Horrez gain, DBH-ko titulua bukatu ezinean daudenentzako, Tolosaldean aurkitzen den irtenbide bakarra ere bada. Ikasi lanean esamoldea erabiltzen dute lema moduan. Metodo pedagogiko berritzailea garatzen dute, praktiketan oinarritutakoa, eta beraientzat ezinbestekoa da familiekin harreman zuzena eta etengabea izatea. Benetako tailerretan eta guneetan ikasten dute, klase praktikoei garrantzi berezia emanez. Metal arloan esaterako, galdaragintza lantzen da, benetako lanak burutuz, eta sukaldaritzan berriz, Leaburuko ostatu jatetxean jorratzen da praktikaldia, eguneko menuarekin. Oinarrizko maila eskaintzen da Peñaskalen eta 2 ikasketa lerro dituzte, elementu metalikoen fabrikazioa eta sukaldaritza eta jatetxe arloetakoa. Prestakuntzaren arloko jarduerak izateaz gain, enpleguarekin konprometituta dago Peñaskal. Bitartekari lanak egiten dituzte enplegu zerbitzuekin eta enpresekin, eta gizarteratze enpresak sortu eta kudeatzen dituzte. Tolosaldea Lanbide Heziketako Institutua ikastetxe publikoa da. Langilei eta langabetuei eskainitako etengabeko prestakuntzan eta ikasleek enpresetan egiten dituzten praktiketan esperientzia handia duena. Euskaraz eskaintzen ditu heziketa zikloak, hala ere, gaur egun bertako ziklo batzuk eleanitzak ere badira, ingelesa txertatzen dutelako. Heziketa integratua, berrikuntza aplikatua, ekintzailetza aktiboa, nazioartekotzea eta ikastetxearen kudeaketaren eraldaketa dira institutuaren zutabe nagusiak. Kalitatezko lanbide prestakuntza aurreratua eta berritzailea bermatuz, aro digitala aintzat hartzen du. Askotarikoa da, proiektuetan eta metodologia berrietan oinarritzen da, eta enpresa eta erakundeei zerbitzua eskaintzen die. Partaidetza, prestakuntza eta elkarlana oinarri hartuta, pertsona arduratsu, ekintzaile, eleaniztun eta trebeak eztea du helburu. Eta horretarako, irakaskuntza pertsonalizatua eta metodologia aktiboak erabiltzen dira. Tolosaldea Lanbide Heziketa Institutuko eskaintza oso zabala da. Erdi mailan 5 ikasketa mota daude. Soldadura eta galdaragintza, mekanizazioa, mikroinformatika sistemak eta sareak, instalazio elektriko eta automatikoak eta merkataritza jarduerak. Goi mailan berriz 7 ikasketa, administrazioa eta finantzak, mekatronika industriala, automatizazioa eta robotika industriala, sareko informatika sistemen administrazioa, fabrikazio mekanikoko produkzioaren programazioa, eraikuntza metalikoak eta instalazio termikoak eta fluidodunen mantentzea.
Lanean ari diren langile eta sektore desberdinentzako naiz langabetuentzako ikastaroak ere eskaintzen ditu. Eta hori ez gain, beste 3 programa ere badituzte. Ikasleek beraien enpresa sortzen laguntzeko urrats bat programa, aholkularitza zerbitzu integrala, eta lan merkatutik urrunen dauden pertsonentzako bizi osoko ikaskuntza eskaintzen duen ikasten programa. Lanbide heziketa aukera nonbait bada, Tolosaldean da. 5 ikastetxe, eskaintza anitza, euskalduna eta etorkizunerako aukera bikainekin. Zatoz eta probatu, etorkizuna amesten lagunduko dizugu.